Esan daiteke 2023. Urtean ere oroar emaitza onak lortu dituztela Fagor taldeko kooperatibek. Guztira 1.756 milioi euro fakturatu ditu Fagor taldeak. 75,4 milioi eurokoak izan dira irabaziak, iaz baino 29 milioi euro handiagoak. Eta Euskal Herrian geratu da irabaziaren 75%. Bestetik, interkooperazio oinarri, 6 milioi inguru bideratu ditugu Fagor taldetik Mondragoneko elkartasun mekanismotara. 1,5 milioi euro Fagor taldetik ordainsari elkartasun fondora eta bazkideen erreserba fonduen eta gizartearen artean banatu ditugu gainerako 47,4 milioi euroak. Gure kooperatibek berrikuntzan eta teknologian inbertitzen jarraitzen dute, bai gure ekoizpen prozesuak hobetzeko, baita gure bezeroei eskaintzen dizkiegun produktuen balio erantzia handitzeko ere. Bide horretan oso lagungarri dira Koniker, Agotek eta Edertek bezalako ikerketa eta garapen unitateak. Berrikuntzaren aldeko bide horretan, 2023. Urtean zehar inbertsioak egin ditugu enpresa eta startup berrietan. Adibidez, 2023an Ribinerfen eta Seibit Data Systems enpresa teknologikoaren kapital sozialean sartu da Fagor Arrasate. Bestetik, Oñatiko Garibai auzoan planta berri egiteko prozesuari ekin dio Fagor Industrialek. Puntako teknologiak ezaugarrituko du gune berria. Eta urrats berri egin dugu Irekin berrikuntza eta ekintzailetza industrialeko zentroaren sustapenean. Ekarpen ekonomikoa egiten jarraitu dugu 2023an, 250.000 euroko laguntza emanez Gizabidea Fundazioaren bitartez. Aholku mahaiko kidere bilakatu gara. Eragile erreferentzial gara Baiarako industriaren eraldaketan sakondu gura duen egitasmo honetan. Gure gobernantza eredu demokratikoa hobetzen jarraitu nahi dugu. Gure ereduan, kooperatibagintzan, sinisten jarraitzen dugulako. Guztira, 4.569 bazkide gara Fagorren. Gehienak, 185, behin betikoak. Hoietako 212 bazkidek hartzen dute parte kooperatibetako kontseilu rektoretan eta kontseilu sozialetan. Denon artean, eraikitzen dugu gure erakundeen oraina eta etorkizuna. Iritziak partekatuz, adostasuna bilatuz eta erabakiak hartuz. Eta horretan sakondu gura dugu. Horregatik, aurreko urte amaieran, gure gobernantza ereduaren berrikuste prozesu sakona abiatu genuen. Bestalde, 550 bazkide berri egin genituen 2023an, gehienak iraupen mugatukoak, azken urteetako kontratazio politika oinarri. Hori horrela, geroz eta erabiliagoa den iraupen mugatuko bazkidearen figuraren ezaugarri nagusiak berrikusi eta onartu genituen 2023an. Lan kontratuen iraupenak, baldintzak eta kopuruak organo sozialekin adostu ondoren egin genuen hori. Euskal Herriko kooperatiba talde industrial handiena gara. 10.403 langile ditugu munduan, 6.084 Euskal Herrian. Kalitatezko enplegua sortzea eta mantentzea da gure xede nagusia, eta elkartasuna da gure konpromisoa. 2023an 17 birkokatu kontsolidatu dira Fagor taldeko kooperatibetan. Lagunaro osoan kontsolidatu diren bazkideen 188 dira. Bestalde, 278 izan dira aldi baterako birkokatuak. Fagor etxetresnetako bazkide hoiak dira horietako 213. Erronka handiak ditugu pertsonen alorrean. Urrats berriak emateko prestatzen ari gara eta bazkide izaera indartuz, erantzunkidetasunetik erantzun beharko diogu. Negozio eta merkatu exigenteak dira gureak, eta lehiakortasuna hobetzeko nahiarekin lortu behar dugu lana eta familia edo bizitza pertsonalaren arteko oreka. Indarrean ditugun kontziliazio neurrien erabileran eta lan modalidade ezberdinetan diharduten pertsonen beharretan jarri dugu arreta. Era berean, gure kooperatibetan berezko dugun berdintasuna genero perspektibatik garatzeko lanean ari gara. Taldeko berdintasun batzordea sendotu dugu eta haren misioa definitu. Gaur-gaurkoz, taldeko 4 bazkidetik bat gara emakumeak eta emakumeo gara zaintzari lotutako kontziliazio neurrien erabiltzaile nagusiak.
Pertsonen osasuna ere erdigunean izan dugu 2023an. Azken urteotako absentismo mailaren goranzko bilakaerak eskatuta, egoerak bestelako baliabide eta neurriak eskatzen dituela ikusi dugu. Eta horien azterketa egiten hasi gara lagunarorekin batera. Eta guzti hori euskaraz landu dugu. Fagorren 10 lagunetik 8rekin egin daiteke euskaraz. Hizkuntzen kudeaketan ari gara, euskarari lan munduan leku esanguratsua eginez. Gure produktu eta ekoizpen prozesuek ingurumenean sortzen duten inpaktua murriztea da gure iraunkortasun estrategiaren beste erronka nagusietako bat. Gure karbono aztarnak nabarmen egin du behera 2023 urtean zehar. Besteak beste, jaitsiera horren arrazoia, Fagor Ederlanetik eta ondorioz Fagor taldetik irten zela Fagor Ederlan tafaia. Bestalde, karbono aztarna neurtzeko tresnaren garapenarekin jarraitu dugu 2023an. Eta kooperatiba batzuk hasita daude jada aztarna murrizteko ibilbide horriak zehazten. Zentzu honetan, azpimarratzekoa da Fagor Ederlanen kasuan, isuriak murrizteko ibilbide horriak SBT ekimenaren oneritzia jaso duela. Horrek esan nahi du, bide horri hori bat datorrela Pariseko akordioan zehaztutako murrizpen helburuekin. Energia kontsumoa da CO2 isurien eragile nagusia, eta beraz, isuriak murrizteko energia kontsumoa murriztu beharra dago. Fosilak energia iturri berriztagarriengatik ordezkatzearekin batera. Horretarako, beharrezkoa da energia kontsumoak elektrifikatzea. Gaur egun, mundu mailan dugun energia kontsumo osoaren 73% da elektrikoa, eta 73% da berriztagarria. Euskal Herriaren kasuan berriz, 74%koa da energia kontsumoaren elektrifikazio maila, eta energia kontsumo osoaren 72% dator iturri berriztagarrietatik. Energiaren sorkuntzari dagokionez, instalazio fotovoltaikoa jartzen ari gara gure teilatuetan, eta berriztagarri proiektu handietan parte hartzeko aukerak ere aztertzen ari gara, bai eolikoan eta baita fotovoltaikoan ere. Bestalde, ekonomia zirkularraren aldeko urratsekin jarraitzen dugu. Hainbat neurri ari gara hartzen bide horretan, eta horri esker, gaur-gaurkoz erabiltzen ditugun lehengaien 76% birziklaturikoa da. Mugikortasun iraunkorreko plana ere egin dugu. Debagoienean, mugikortasuna da CO2 isurien bigarren eragile nagusia. Horri buelta emateko bitartekoak jarri gura ditugu, Fagorreko kooperatibetan auto edo bizikleta elektrikoentzako karga puntuak, bizikleta elektrikoak eskuratzeko erraztasunak eta abar eskainiz. Baina gure kooperatibetatik haratago, Debagoienako mugikortasunaren eraldatzean ari gara ere gure ekarpena egiten Debagoiena 2030 egitasmoaren barruan. Fagorren modu bateratuan kudeatzen dugu gizarte funtsa, eta inpaktu handiagoa lortzen dugu horri esker. 2023an 2,6 milioi euro bideratu ditugu gizarte ekimen ezberdinetara. Debagoiena 2030 iraunkortasun sarearen bultzatzaile nagusi izaten jarraitzen dugu. Orotara, 780.000 eurotik gora bideratuta, gure lurraldearen transizio ekosoziala sustatzen jarraitu dugu 2023an. Tartean, transizio energetikoaren alorreko ekimenan lagundu ditugu. Basoak modu jasangarri eta bateratuan kudeatzea helburu duen Tantai Baso Jabeen kooperatiba ere lagundu du. Debagoieneko hezkuntza kooperatiboarekin konprometiturik, Gizabidea Fundazioaren bidez, Arizmendi ikastolako Torrebaso 2030 hezkuntza proiektua eta Mondragon Unibertsitateko UESIren Dorletako eraikin berriaren eraberritzea ere lagundu ditugu. Aurrekoaz gain, ekarpen esanguratsuak egin dizkiegu Euskal Herriko eta munduko zenbait proiekturi. Horien artean daude, Fagor erregintza bidez lagunduriko egitasmoak, Mundukide eta Garabide. 2023an egindakoen inguruan gehiago jakin nahi baduzu, fagor.eus webunean izango duzu irakurgai iraunkortasun memoria osoa. Azaldu dizuegun guztia eta gehiago egiten baitu Fagorrek etorkizuna hobetzeko lanean.